hirugarren jardunaldiak ospatuko ditugu, txapelketa batekin eta erakustaldi ezberdinekin. Buenos días y bienvenidos, bienvenidas a las exhibiciones de deporte rural que hacemos todos los días en la Plaza de los Pueblos en San Fermines. Hoy tercera jornada de deporte rural con un campeonato y distintas exhibiciones. Goazen, denak aurkeztera gaurko partaide kuadrilla handi bat dugulako prest. Presentamos a todos, beraz, lehenbizi, Nafarroako kadete mailako arpana txapelketan hariko diren 3 bikoteak. Txalo batekin jaso, Antxoaingo Maide Ruz eta Joritz Biurrun, Unai Fernandez eta Irati Aguas, eta Igantziko Biltoki Elkarteko Matxin Eugi eta Unas Etxarte. Hauen ondotik, proba kombinatuen erakustaldiak egingo ditugu. Parte hartzaileak kimuen kategorian 4 talde, Andramari, Antxoain, Arases eta Igantzi, txalo bat beraientzako ere bai. Aur mailan, Andramari, Arases, Berriozar eta Igantzi ere bai, baino kimuak venga. Lasai, gero lanian hasten direnean lotxa gutxiko izango dutela. Andramari, Antxoain, Arases eta Igantziko taldeak. Kimu mailan, aur mailan edo infantil mailan bertze 4 talde, Andramari, Arases, Berriozar eta Igantzi, zuek ere entzinera. Lau taldeak bertan. Eta azkenik, kadete mailan, Andramari, Antxoain, Arases eta Igantzi. Txalo bat talde guztia hauentzako. Hoiez gain, motozerra erraldoiaren erakustaldi ere izango da, beraz, txalo bat, Orain Mondragon eta Imanol Urrizari para la demostración de corte. Kabitu ez gara kabitzen denak baino. Eta hoen denen lanak epaitzeko korte egin beharko dizkiote. El trabajo a realizar, 10 cortes al tronco. Errekorra 4 minutu eta 0:08 dago, 98an eginda. Mikel Azpiroz eta Mikel Ausmendirek egindakoa. Rekorra superar, 4 minutos y 8 segundos, ikusiko dugu gainditzeko gai ote diren edo ez. Puñetik, hasita lehenengo enborrean Antxoaingo bikotea. Erdian Igantziko bikotea, eta azkerrean Berriozarkoa. Prest! Azidea danean, 3 bikoteak. Zuen animoak ere eskertuko dituzte. Txapelketa osoan zehar. Recordamos que es un campeonato, por lo tanto, podéis animar que necesitarán todas vuestras fuerzas, todos vuestros aplausos.
Venga, ánimo, oye, venga.
Igantziko Mintegi elkarteko Joaquin eta Unan Reyes. Berriozarko Unai eta Irati. Tres cortes al tronco entre dos con la motosierra que pesa 170 kilos. Eunda irurogeita hamar kiloko motozerra, eunda berrogei zaldi, CDR milako motorra da. Beraz, Imanol eta orain nahi duzunean. Motosierra de 170 kilos, 140 caballos. Motor de CDR 1000. No, peinar. Ibiltzea, orain eta Imanol egindako lanakin. Goazen behar erakustaldi honen ondotik. Proba kombinen Andramari, Antxoain, Araxes eta Igantzi prestatzen joan. Empezaremos con la demostración de prueba combinada. La sierra. Aerolevines, Andramari, Antxoain, Araxes eta Igantzi. Mala, Bueno, a ver, que toca ahora separar esto, igual me puede rodear. Horian. Eta egin beharreko lana, kategoria honetan, lokotx biltzean kide bat ariko da, 8 lokotx bildu beharko ditu, metro bateko tartean. Txingekin bertze bat, 80 metro egin beharko ditu, 3 kiloko txingekin, 2 itzuli. Zakulariak 3 kide 80 metro, 6 kiloko zakorekin, bakoitzak buelta bat, eta korrikalariak 2 itzuli, hau da 160 metro egin beharko ditu. Ebaileak prest ditugu, edo prest jartzeko puntuan. Hortxe ba, hasi dira lokotx biltzen, erran bezala 8 bildu beharko dituzte metro bateko tartean jarrita. Somos mucho más cercas a 1 metro de distancia cada una. Andramari lehenengo kalean, Antxoain bigarrenean, Araxes hirugarrenean, eta Igantzi laugarrenean. Txingekin hasi dire. 2 itzuli egin beharko dituzte. Igantzi eta Andramari pixka bat aintzinetik. Eta zakulariak hasi dire, beraien lanetan ere bai. Haupa, haupa, eman, eman. Zako aldatzen.
Korrikalariak hasita. Andramari. Igantzin ere bai. Lehenbiziko itzulia egin du Andramarik. Igantzi orantxe hasi da lokotxi jartzen. Antxoan ere bai. Eta... Apa, zuek, apa. Segunda ronda, primera vuelta completa hecha. Sigue en txanda. Andramarikoa martxan jarri da. Itzule bat egin du. Igantziarra ere bai. Antzoindarra ere bai. Eta laukideak martxan. Zakorekin Andramari, oraintxe hasiko da Igantzi ere. Venga, aupa, aupa. Zako aldaketa Andramarin. Venga, aupa, aupa, aupa. Zuek. Andramariko korrikalaria ziztu guztian atera da. Igantziko atere berria. Zakularia aurrera zen. Antxangoa ere martxan da. Eta arazesko zakulariak bukatu, korrikalariare martxan. Andramariko loko txuritzen. Antxoain eta Igantzin ere bai. Zagoekin Andramari. Txingekin Antxoain eta Igantzi. Lokotxak bintzez bukatu berria Daxeseko kidea. Aupa, aupa, eman, eman. Venga, público atletik ere txalo batzuk, unos aplausos también se agradecen, venga, va. Eta Daxesek ere bukatu ditu bere lanak.
Beraz, kimuen kategoria bukatuta. Bazen, zakuak aldatzera, txingak aldatzera. Lortu du lehen postua, kimuen kategorian. Hortxe, egur batean, talde. ¿Qué te tiene de esclavo o qué? Llévame eso, tráeme esto, madre. Categoría infantil, 10 mazorcas para recoger, chingas de 5 kilos, sacos de 10 kilos y 2 vueltas corriendo. Mira, Sandra Mari. Alexis Berriozar eta Igantzi hariko dira hontan. Partaideak denak prest, epaileak denak prest. Hasi dituzte lanak hauek ere. Berriozar, Igantzi, Sandra Mari eta Alexis Zinekin. Zakoarekin lehian hasi dira orain. Korrikalaria da. Martxan Igantzin, Sandra Mari, Berriozaren Alexisen. Antzeko dabiltza lau taldeak. Hasi dire, bigarren txandarekin. Igantzian Joane Alexis eta Berriozar. Igantzi Sandra Mari barkatu.
Zingen arteko lehia. Berriozar eta Igantzi. Orantxe. Andramari eta Gaztez ere. Lanean. Nakua Berriozarren. Baita Igantzin ere. Hirugarren txanda honetan Andramari Arasez eta Berriozar ez dituzte urruti. Igantzien zinetikan Araiz eta Berriozar, hasi berriak Orantxe, Andramari. Venga, indar pixka bat. Zakularia Prest, hortxe Igantzin Araiz eta Berriozar, Orantxe Andramari, Orantxe. Venga, aupa, aupa. Eutxe. Gorri kalariak, martxan. Lau taldetan. Dani Boiek, venga ba. Hortxe ba. Venga, eutxe hor. Gorri kalaria martxan. Igantzin. Berriozaren Arazezen. Andramarin.